Klima aldaketaren arriskuei dagokionez, esan beharra dago oso desberdinak izango direla lekuaren arabera, baina hori esan da, egia da badaudela adierazle orokor batzuk. Lehena eta danok ezagutzen duguna da temperaturaren igoera, dagoeneko arlo aurre industrialetik 0,9 gradu igo da munduko bataz besteko temperatura, baita ere itsasmailaren igoera, prezipitazioen aldaketa edo bioaniztasunaren galera. Zein izan daiteke inpaktu hauei lotutako kostu ekonomikoak. Mundu mailan badago Stern txostenaren estimazioa, barne produktu gordin orokorraren 5 eta 20 artean egongo litzatekeela, eta hori oso zenbaki potoloa da. Euskal Herrian ez dago horrelako ikerketa orokorrarik, baina badaude beste ikerketa sektorial batzuk, adibidez Bilbon txosten batek esaten zuen, uholdeen kostua igo zitekeela klima aldaketaren ondorioz 56%. Euskal Herriko kostaldean izango ditugun inpaktuak dira garrantzitsuenetarikoak guretzako, eta bi motatako inpaktuak daude batez ere. Bata, inpaktu zuzenak itsas mailaren igoerari lotuta. Zenbat igoko da itsas maila? Zehazki ez dakigu, baina badirudi 41 eta 57 zentimetro artean. Eta horrek ze ondorio dakar? Batez ere gure hondartzen nahiko konfinatuak eta nahiko itxiak direnak dagoeneko kostalden atzerakada nabarmena, eta baita hor marea altuera horretan dauden eremu batzuen ureztatzea. Bigarren taldea horrek bai izan dezakela inpaktu handi bat gure herrietan eta kostaldeko eremu batzuetan dira muturreko gertakariak. Zergatik kontutan hartu behar dugu, gaur egun jasaten ditugun denboraleak eta etorkizunean gertatuko direla altuago dagoen itsas maila baten gainean. Orduan, horren indarrak eta horren eragina handiagoa izango da. Oso modu orokorrean esan daiteke, bi ildo nagusi daudela, bi politika nagusi. Lehenengoa da mitigazioa edo ekiditea, eta horrek esan nahi du atmosferara isurtzen ditugun berotegi efektuko gasak gutxitu behar ditugula. Ze motako politikak sartzen dira talde honetan, adibidez energiarekin zerikusia dauzkaten ekimenak, batez ere aurrezketa, energia aurreztea eta efizientzia bultzatzea, garraioa ere oso importantea da, eta hirugarrenez azpimarratuko nuke energia berriztagarrien bultzaketa. Bigarren ildoa da klima aldaketari nola aurre egin. Inpaktu batzuk jasango ditugu bai ala bai, eta nola aurre egin diezaiekegu inpaktu horrei. Importantea da hori gure herrietan bertan, ez da mundu osoko ekimen bat behar, baizik eta gure herrietan burutu ditzakegu. Adibidez, zer egin dezakegu beroari aurre egiteko. Gero eta temperatura altuagoak izango ditugu, Bilbo nola sortu temperatura hauei aurre egiteko politikak edo uholdei aurre egiteko, edo gure zaharrei eta nola lagundu sistema berri honetara egokitzeko. Klima aldaketaren inpaktuei modu eraginkorrean aurre egiteko, badago alde batetik norberak, euren etxeetan eta euren lantokietan egin ditzazketen ekintzak edo konpromisoak hartu energia murrizketarekin, batez ere garraio bideari dagokionez, edo geure erosketetan, geure elikadura moduetan, tokian tokiko jakiak aukeratzeko orduan. Baina egia da klima aldaketa orokorragoa dela, arazo erronka handiagoa dela, eta Euskal Herri osoari dagokiona. Eta atal horretan dagokionez, Eusko Jaurlaritzak egin ditu dagoeneko agertoki batzuk, zeintzuk izan daitezkeen temperaturen igoerak eta eurien aldaketak Euskal Herrian. Hori oinarritzat hartuta, nik uste dut inportantea litzatekeela herri bakoitzak ezagutzea euren herrietan zein izan daitezkeen inpaktu horiek, zeintzuk diren beren ahultasunak eta nola aurre egin, ahultasun horiei eta inpaktu horiei. Eta hori, gaur hasten bagara, ahalik eta hobeto ezin dugu 20 urte itxaron, klima aldaketa hemen dago, adierazle batzuk ja baditugu, adibidez itsas mailaren igoerarena edo temperatura igoena. Orduan, lehentasun politiko bat izan beharko luke eta herri guztiek aurrera eraman zezakeen.